Adizki perifrastikoetan bi zati bereiz ditzakegu. Batetik, aditz nagusia daukagu, badakizue, aspektuaren marka daramana. Eta bestetik, haren laguntzailea. Aditz laguntzaileak esaten dio aditzari zein multzo dagokion. Nor motako aditzen multzokoa izan daiteke, edo nork motako aditzen multzokoa. Gorka 8etarako etorri da. Hemen egonda zu noiz etorriko zain. Gaur ez zara oso zintzoa izan Gorkarekin, Kristina. Ni Gorka banintz, beste neska batengana joango nintzateke. Mesede, Susana. Ez aldaukazu kontua laiagorik. Atzo, lan pila bat egin nuen bulegoan. Berandu arte jardun nuen eta gaur goizean loak hartu nau. Ulertuko aldu, Gorkak. Aditz laguntzaileak hiru aldi bereizten ditu. Iragan aldia, orain aldia eta alegiazkoa. Kaixo. Kaixo, Javier. Atzo Alberto deitu zidan. Esan zidan gure aldizkaria iritsi zela eta mostradorean utziko zuela gure izenean. Dendaren ordutegia gogoratu zidan. Goizez 9etatik ordu batetara eta arratsaldez 5etatik 8etara. Ongi da, bano aldizkariaren bila. Gaurkoz nahikoa lan egin dut. Atxedentxo bat merezi dudala uste dut. Txostena mahai gainean daukazu, Xavier. Emaiozu begiratu bat mesedez. Aldizkaria atzo iritsi izan balitz, ni neu joango nintzateken, baina orain ezin dut. Libre banengo zurekin joango nintzateke, Kristina. Iragan aldia, orain aldia, alegiazkoa. Eta geroaldia, nola egiten dugu geroaldia? Geroaldia adierazteko, aditz nagusiari, ko edo go aspektu marka eransten diogu. Modua ere seinalatzen du aditz laguntzaileak. Euskarak lau modu dauzka. Indikatiboa, subjuntiboa, ahalera eta agintera. Mirenek lau dozena piper erosi ditu. Horra hor, indikatiboa. Susanak informazio zehatza, objektiboa eman digu. Miren, eros ezazu lau dozena piper. Horra hor, agintera. Mirenek lau dozena piper eros dezan nahi dut. Horra hor, subjuntiboa. Xabierrek desio bat adierazi du. Mirenek lau dozena piper eros dezake. Horra hor, ahalera. Nori edo zeri eta zenbati egiten zaion erreferentzia, alegia, aditzaren pertsona eta numeroa ere laguntzaileak esaten ditu. Euskarak dauzkan aditz laguntzaile nagusiak lau dira. Izan, edun, edin eta ezan. Laukoteko bi nor motakoak dira. Izan eta edin. Beste biak, edun eta ezan, berriz nork motakoak. Izan aditz laguntzaileak da, zaio, zen, zitzaion, balitzaio, litzateke eta horrelako adizki laguntzaileak eratzen ditu. Edun aditz laguntzaileak berriz, du, diote, zizkioten, balute, lukete eta horrelakoak. Edinek, daitezen, daitezke, zitezkeen, zintezen eta horrelakoak. Eta ezanek, dezadan, dezakedan, nezan, nezakeen eta horrelakoak. Adizki laguntzaile batzuek ez daukate inolako arazorik adizki trinko bilakatzeko. Izan ere, naiz, gara, da eta horrelakoak izan aditzaren adizki trinkoak dira, eta beste edozein adizki trinko bezala erabiltzen dira. Nire iritzia zein den? Horra bada nire iritzia. Gorka, mutil jatorra da oso.
Ni ere iritzi berekoa naiz, baina batzuetan, ez dakit. Batzuetan, zer? Batzuetan egoskor samarra izaten da. Zu ere askotan egoskor samarra izaten zara. Izan aditza erruz erabiltzen dugu aditz nagusi gisa. Edin eta esan ordea, ezin dira aditz nagusi gisa erabili. Edun aditza ere ezin da aditz nagusi bezala erabili, baina entzun zer dioten gure lagunek. Arrazoi duzu, bastizu dukatuko, ni ere egoskor samarra naiz. Alda dezagun gaia, gaur goizean burutapen bat izan dut asteburuari begira. Ez da izango, nik ere hainbat idea eduki ditut asteburuan egiteko. Ez gaude geizki orduan, joan den astean plan bat asmatzeko ukan genituen arazoa kontutan hartuta, zorioneko gaudela esan behar. Norra hasiko da. Ohartu zarete ezta? Edun, aditz nagusi bezala erabili beharrean aurkitzen garenean, edunen ordez, ukan, izan eta eduki aditzak erabiltzen ditugu, euskalkien arabera. Bati baino gehiagori, harrigarri xamarra irudituko zaio, izan aditza, eduki aditzaren balio berberarekin erabiltzea, baina jakizue, izan aditzak hiru adiera har ditzakeela. Atzo Anboton izan ziren. Oso gogorra izan zen igoera. Arazoak izan zituzten. Edun, aditz laguntzailearen adizkitrinkoak, dut, nituen eta horrelakoak, beste edozein adizkitrinko bezala erabiltzen dira. Askotan, euren ordez, eduki aditzaren adizkitrinko ez ordezkatzen dira. Daukat, daukazu, zeukan eta horrelako ez, alegia. Ikus dezagun. Aizu, Kristi. Xabier, Kristina dut izena. Deina zazu, Kristina? Kristi ez dut gustoko. Ongi da, Kristina. Baina gago izekoa... Gago izekoak ez dauka zentzurik. Ez du, esanka ez bururik. Eta ez dut berriro hortaz hitz egiteko bat ere gogorik. Ados, egin dezagun ustrukarena. Nio, Xabier, nio, Kristina. Umore ederrez daukazue ornituta gogoa. Hori bai, daukazuen umore horrek ez dauka zerikusirik nirekin. Beraz, ni banoa, talasaitzen zaretenean, deitu. Txaron, Koldo, barkatu. Ez dakit zer dudan gaur. Bihar bilera bat daukat eta urduri nago. Laneko bilera? Bai, laneko bilera. Eta zer egiteko asmoa daukazu? Ba, proiektu berriari buruzko iritzia zuei eskatzeko asmoa neukan. Guri, bueno, nire belarriak prest dauzkazu dena delako hori entzuteko. Ni ere prest nauzu, baina beste toki batera joango gara. Elkartera joaten aukan pentsatuta. Zer iruditzen zaizue? Ados, guazen. Guazen. Thank you.